Aten jartzen duten lore horietako eguzki lorea. Oso ongi! Nola datoz, lagun bezala ala etxai bezala. Nik uste lagun bezala datozela. Enak elkarrekin datoz. Zu txikiak, bautzi urreratzen, koronela indiarrak datoz. Nola ikuste dituzu, pixka bat handiagoak, bautzi urreratzen. Koronela indiarrak, hilitzazu, ezin ditu txikitatik ezagutzen dituzte. Lagunetako eskara eta arekin batera lehen egitea. Zergatik egiten dute Beraz, nire txakurrei dei egiten diete. Hori aspaldiko kondaira zahar bat da, kontatuko dizu. Orain dela urte asko, gizakiek sua aurkitu ez zuten. Suaren inguruan berotzen ziren, eta baita ere haragiarretzeko erabiltzen zuten. Otsoek, inbidiaz begiratzen zieten gizaki indartxo haiei. Haiek ez baizuten sua eta hotza pasatzen zutela. Zergatik ezoa, zeu ni baino indartxo guazara eta. Otsoa haserretu eta zergatu egin zuen txakurra. Zoaz eta ez ditulik gero txinpartarik gabe. Ez gelditzen beti irako hauekin. Aina, gizakiok txakurra seniretzat hartzen duten bitartean hau ez da inoiz otsoen gana. Amerika da toki, handita ere